duzula? Goxua dago, Uxue? Pixka bat, baino jandena. Probatu. Hori da, probatu pixka bat. Zer bat, gelatina ez da? Zertan zabiltzate ba, zeiten? Hori ateratzen da. Koloreak nahastuta. Ze kolore, hemen ez dago nahastuta. Sofia ez jan gehiago. Egin zazu zerbait gehiago horrekin. Nahastu. Hortik anatu zarezu. Zikinak ez anatu. Asli. Ez baiaren artea, ez da. Bai, eta... Bakarra dago berriro indutuan. Txupatu. Begira, bestela tapatu dezakezu honekin. Horrela. Jogurra bestelakoa da? Zama Mario, zu vuelta? Gorria. Arroxa. Eta lara, esan ditugu kolore guztietako. Kolore guztietako. Zer? Ez dago gehiago. Ai, erori da. Dena ezin da, han. Sofia, bakarrik ez. Bota dezunarekin eta jan dezunarekin, ez da gelditzen gero erdian. Eta aplikeren bai aldean da.